Gaur goizean Uztaritzean Geluta Izpurako eskoletan jasandako bortizkeria kasuak direla eta beste 9 salaketa aurkeztu dituzte Baionako auzitegian. Gogoratu behar da, jada 13 salaketa aurkeztuak izan zirela eta Baionako prokuradoreak ikerketa bat abiatu duela. Gaurko saioan behar duenen lekukotasuna entzungo dugu. Bera biktima izan zen Izpurako eskola publikoa. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa kanbotik agurtzen dugu. Aipaturiko gaiaz gain, Maiatz argitaletxearen azken berritasunak ere aipagai izango ditugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Bederatzi salaketa aurkeztuak Baionako auzitegian asteazken untan berriz ere Ipar Euskal Herriko zenbait eskolatan gertatu tratu txarrengatik. Bortizkeria sexuala izan da, hori nik bizi izan dut, eta hirugarren gauza, bortxaketa batzuk izan dira. Nik badut hurbileko baten lekukotasuna. Izpurako eskola publikoan izan zen duela 51 bat urte, akusatua zendua den irakasle bat. Konten zeren duela bi aste oraindik bakarrik nintzen, nik dut lehen salaketa, hori artikulu baten bidez eta elkarrizketa baten bidez anonimoki salaketa egin nuen, eta hor ikusten dut 5 girela, eskola bereko 5 salaketa, orduan biztan dena pozik niz, hori zen helburua. Izpuran salaketa bat izan zen jadanik, baina gerokorik gabe biktimek bide luzea egin behar izan dute burua berriz altxatzeko. Ni orain lasainiz eta hortako ere gainiz mintzatzeko eta salaketa hori ezartzeko. Eta espero dut beste batzuei emanen dietala gogoa edo indarra edo... espero dutan hori da. Eta segur da kasu gehiago izan litekeela. Kontuak egiten baditut, 25 ginen ikasturte bakots, irakasle hori bederen 20 urte segonda eskola horretan, 20 edo 30 urte artean, beraz kontuak egiten badira argitzekoa da. Egi osoak eskola horretatik pasatu da, ez zait iduritzen eraso horiek nirekin hasi direla eta nirekin bukatu direla 2 urteren buruan, ez dut uste. Olakoetan airean sustendua baitez badakoa. Amak errandit, bai, aintzina, garaia da, afera hori ateratzeko, sobera hainitz urtez gure barnean izan dugu eta ez dugu aipatu eta kontatu behar da. Horrek ere indarra eman dit, biztan dena. Indarra beti aintzina segitzeko eta xutik egoteko hori baita garrantzitsuena. Maiatz argitaletxeak azken uzta aurkeztu du berriki, Sarako idazleen biltzarrean ere aurkeztuak izan diren liburuak. Egizegi, Jean-Louis Davanten poesia liburua, pastoraletarako idatzitako kantoriak batik bat. Poesia gehiago Antton Kazabonen eskutik, itsasoan oraino, araino liburuarekin. Poemak beti zerbait esan behar duela. Edo kanpotik ze polita den, edo eta barrutik nire emozioak mugitu ditu. Zerbait sentiarazteko barrutik atera behar du, horrengatik dira autobiografikoak, edo, holako zerbait esango genuke. Aurreta gazte literaturan ari den arren poesia ere idazten du tarteka, barruko minekin zer egin ideia izan du abia puntu. Karina Errazkinen lehen lana Lertxunek ekarri zuten idaztearen zailtasunez ari den liburua, eta inauteriak protagonista Xabi Kastorenen liburuan Uztaritzeko kotilunak. Eta azkenean jauteriak emaiten dute testu ingurua. Gero, niretzat hor bazen gai bat interesgarria, gauzainitz pasatzen ari direlako azken hilabetetan eta urtetan jauterien inguruan. Hor gazteek indarra hartu dute eta zerbait berezia ateratzen da, eta hor ni saiatzen naiz nire burua kokatzen, jakinez azken 20 urteak pasatu nituela Marseillan, eta hor pixka bat berriz topatzen naiz nire kulturarekin eta saiatzen naiz nire burua kokatzen testu inguru horretan. Joaldunez jantzita gizartearen zati bati erabat arrotz egiten zaion euskal kultura. Herrian atzerritarren modura begiratzea zari da besteak beste eta elebitan idatzi du. Helburua azkenean ez da horretan gelditzea eta saiatzen naiz bideak egiten. Horretarako banuen gogoa kontakizuna bi hizkuntzetan egitea. Aukera emaiteko euskaldun diren batzuei pixkat jakiteko zein den gure bizipena eta holako elkarrizketa bat sortzeko. Ez fikziozko narrazioekin osaturiko lana.